Mariano Ordez. Beste zedo zerretxeratuko ez otezaigun beldurrez nago. Baiet, urrigo urtetik aurrera udalak kontribuzioa jaso bide berri horren mantentze lanetarako. Kontuan hartuko diegu, lasai horreatik. Hemen, geratzen ez nire. Maria gomendio nauzue, eta txaluzen bizi naiz. Ongi etorri, denon iritzia jarkikia gomeni zaigu eta. Ni dakidan ez, Gipuzkoako bizilaguna kontutan hartuta, gure aitekunaren sasoian, oinatzi baino handiagoa Donostia bakarri zen. Bizilagun aldetik gaur ere antzera ibiliko gara, eh? Ez jauna, Tolosak eta Bergarak aurrea hartu digute. Neskamutil zahar larrei dauelako da. Eta komentuak, Oñatin besteko erlijioso dagoen herririk gutxi. Eta dena beharrezkoak. Hobeke da gazteak kale bazterretan, lizun keriatan, edo taberna zulokan edatzen ikustea. Plaza, Zarate, Antia eta zuen familiak dituzue, Oñatiko baserri, ola eta tailerri gehienen jabetza. Nahaztuta zabetza, zer ikusi du Oñatiko bizilagunen, gorakala gure ondasunarekin. Bergara eta Tolosa gu baino gehiago hasi direla eta kezkati zaudelako erantzun dizu. Hasi bakarrik ez, hango etxe eta denda doktoreak bertako jentearen maila erakusten dute eta gu, unibertsitatea, galduta. Horrek arduratzen gaitu, itxikia dagoela. Nola konpontu izan dira ba, gure aurrekoak, hainbeste denporan iraun adi izateko, Oñati, inongo provintziatan sartu bari? Bi berbatan esateko, gaur egun eusin gauzetarako, influentzia handia behar izaten da. Gainera, azken garai hauetan, aldakuntza ugari izan ditugu. Matxinadak, iraultzak... Aitzakia, zarrak, dira horiek! Zaila da, Oñati bezalako herri txiki batek unibertsitatea mantentzea. Txikia, herri txikia, eta orainartekoan handia, beste batzuk indartu eta gogortu diren neurrian, gu makatzen da nanotzen goazela, iruditzen zait. Noizkoa dira, Oñatiko monumentorik ederrena, unibertsitatea eta parrokia. Noizkoak bidaurreta eta arantzazu? Garri dago Gipuzkoarekin elkartu ezkero, ez digutela laguntasunik ukatuko. Nire familian urrundeko zaderosketako komertzioan jarru zuten beti itxasontzi inglesak eta portugesak aurre hartu arte. Alkatuko didazu, baina zuen komertzioa ez da kontsakoaren ardura. Komertzioa ondo baloa mediku eta eskribau. Maixu eta botikarioak ere igarriko dute. Orain artekoan iraundugu behintzat. Gipuzkoan sartzearen aldekoa gara etxean, zeharo. Aparte bizita ez dago etorkizunik. Aur hemen esan dena. Beste barik, bakoitzak aukeratu dezala gure herriaren onerako egokien iristen zaiona. Nor dio Oñati Gipuzkoako provintziarekin elkartzea ez dela komeni. Amalau izan zarete. Eta orain, nor dio Oñati Gipuzkoako provintziarekin elkartzea komeni dela. Hirurogeita hemeretzi izan zarete.
baiezkoak nagusitu dira. Hau ikusi ondoren, hemendik aurrera benetako gipuzkoarrak izango garela, esan daiteke. Honek, ospakizun dotorea merezi du. Soinu eta txistua izango da danontzaten parantzan eta goazen bertara. Gomenetia luzeetan, goiatia arruzak egin ginen ikutuako puntetan, hau txopaltarik ez dugu izan, ondoren komurteetan, garaiko burla pasatu barri, jarrez gero egin gomenetan. Danako bela ez da moten, dutran zikuarro bihotzetan, hau txopaltarik ez dugu izan, ondoren Nada.